neurriz kanpo txiki hura, heldu zan 250 zentimetro pasatxura, eta horrela bere bizitza bihurtu zan abentura. 21 urte zituen gaitzak oheratu zuenean, denbora luzez eduki zuen, luze etzanean. Gaitza mendean hartu ezin da, gaitzera ohitu zanean, bere burua ikusten zuen ezagutu ezinean. Ama aita etorri tximistak bezala, ohean sartu nintzen txikian nintzala, esan biztan problema latza daukatela, edota sukarraren kontu hau direla. Jesus, Maria eta Jose hau da marka, biztan dut eta txarik egin naiz galanta, txiki betituta ezkikat horreta praz, oin bakoitzean behar txuki abarka. Kasaina zentzoni hau da izkanbia, nere ezfalekoa eten dan butia, gorputzez biraina eta bihotzez unia, bigaltza elkarkoz eta jantziladia. Handik aurrera gure mutia, joaten zalaren jola, jende artean nabarmentzen zan, gerri paretik angora. Bera ikusi nahian jendea, etorri oizan azora, batzuk adarra jotzen zioten, alaren nien gustora. Ikuste alden hori altzoko izarra, tamaino horretako munduan bakarra, ara ordi batean handita baldarra, alde berrekoa txikita azkarra. Hankaundiegiak egiteko dantza, makara bai garanta ez razi ez gaza, hogeaz edokori ikusita martxa, dokorra jotzeko eta zapatzeko patxo. Iliko txadatoz bere belarrira, ara auzo herriko txitxarriak dira, belarritatik aldu altxa eta jira, kriskitinek giel ederki ari da.
jarriko dugu hau ikusgarri, arropa dotorekin. Soziotako pronto nagoni, diozu zerekin, bera ospetsu egingo dugu eta butikuarekin. Txarrik ez du eskaintzak, ezagun tratua, diru pizka bat beharko dugu, bizitza ez da kontua, nahiko tabako izan bezala, goizero meza santua, elkartearen kontu eroski, eta jantzi gastua, eta zinare elkarri eman bidezaio eskua. Gure bidaia alde batetik bestera, lehendabizi Euskal Herria gero bestera. Ziren gero eta handiagoak, bere fama eta bera, Europan denekoan nahi zuten bilera handirik euskera. Londres aldera, aurritu ginen urrena, eginari egin genion bisita aurrena. Neska gazte bat azaldu zanan, Euskal Horren izena, Emiliere planta garantzak itxora zurena. Ai maitxe joni, zatoz gana, nere ametxetako supermana. Nere bihotza da bizartoka, ia petxutik egin ditozta. Dela morir, ez nuen berla pentsatuko nik, nek egingo dut ospa ebetik. Elkarrentzako egin gaude, ezin aiteke bizi nizu gabe. I love you, Michel, zutaz nagoni, enamoratuta zenetik. Zailunezka, kendu burutik barruko kezka, ere bihotza zuretzat ez da. Aberatsa naiz, aita lorda, bizi modua konpondu da horra. Zatoz nerekin gure etxera, lordenantzera biziko zera. Mila esker bai. Zertxotak ikitza Entzundakoa dira kontuan ustera.
eta